2016 hasieran ja hasi ginen bueno, okupazio hiri batekin biltzen eta horren inguruan eztabaidatzen, toki desberdina begiratzen eta hori azkenan etxe hau aurkitu genuen, bakion aspalitik hemendik zegoela. Bizkat informatu ginen jabeetaz eta ze historia zeukan. Eta erabaki genuen etxe honetan sartzea ekainaren, bueno, erabaki lehenago genuen eta sartu ginen ekainaren 11an etxe honetan. Ordan barruan egin ditugun obretan edo lanetan, hori garrantzitsuenetan egin dugu estenatoki bat eta ostatu bat, bizpairu pareta botaz, beste gela baino gela handiago bat eginez. Egin dugu ere bai entsaio gela bat, insonorizatua inguruko musika talde jotzeko, bilera gela bat, eta kanpoan sasiak moztu, baratza handi bat egiteko, eta horrela, baratza polit-polit egiteko. Hendaian zegoen jende desberdin asko bildu zela eta interesatu zela proiektu honetan. Eta egia da, Hendaia bezalako herri batean nun bizi gutxi dagoen. Udan bizia dago turisten gatik, baina herritarrak berak ez dute bizirik. Neguan oraindi gutxiago. Larumatetan gazteak festa egiteko doazte Irunera, Donostira edo Donibane aldera, baina Hendaian bertan azkenean Hendaia beti izan da herri bat oso apartatua. Bai, Hendaia herrikoak apartatu dute, eta kanpokoek ere apartatu dute, eta bueno, behintzat gaztetxe honetan gaudenetik, niri iruditzen zait, beste irudi bat ematean garela, beste jarrera bat duela Hendaiako jendeak, Hendaiako jendearentzako oso garrantzitsua dela horako toki bat izatea. Biltzeko, jende berria ezagutzeko, parranda botatzeko, hori, gaztetxea erabili duela jendeak Hendaian egoteko eta Hendaiari bizia emateko. Ez gaztetxean bakarrik, baizik eta Hendaiari. Jabeak Pariseko ospitaleak dira, APHP, frantsesez, Assistance Publique des Hôpitaux de Paris, eta emazte batek eman zuen etxe hau hiltzelakoan Hendaiako ospitaleari. Eta orduan hori ukan behar zuen etxe horrek normalean funtzio sozial bat, eta guk okupatzean eman nahi genion berriz funtzio hori. Epaiketa maiatzaren 3an dugu, eta eskatzen dizkigute 500 euro hilabetero, pasadizugunak hemen etxe hortan. Gero beste isun bat etxea kaltetzeagatik, ez dugula kaltetu, eta beraien abokatuak ordaintzeko eskatzen digute. Orduan guk uste dugu kanporatuak izango garela, hori antzuziur da. Eta gure abokatua saiatuko da isuna txikitzen hemen egin ditugun obrak justifikatuz eta hola. Geroari begira, ukan dugu bilkura bat erriko etxearekin hor pasaren hastean. Eta ez dute soluziorik hemendik kanporatuko gaituzte erakoan. Eta berriz bilduko gara beraiekin ekainean, baina guk segituko dugu lanean eta borrokan toki bat ukateko. Hemen frogatu dugu urte batez Hendaiak behar duela gaztetxe bat eta jende asko biltzen dugula azkenean hemen.